Gogoratzen aurreko ikasturteko bertso eskolen egunaz? Zizurkilen izan zen, ekainaren 29an. Eta Tolosaldeko bertso eskoletako ia 40 aur, bertan elkartu ginen egun pasa bikain bat egiteko. Ikasturte honetako bertso eskolen eguna berriz, 3an izango da, urtarrilaren 22an, larun batez urten ere. Beraz, bete izen emate horria eta eraman zure bertso eskolara urtarrilaren 18a baino lehen. Eta lagunen bat gonbidatu nahi bazenu, aurrera, denentzat izango baita 3an, kanturako eta jolaserako aukera. Urtarrilaren 22an elkartuko garelakoan, aio, azen aio!